Bai, azken aldi honetan herritarrok pakejatzen ari dira segurtasun falta dagoela kaleetan, lapurretak igo egin direla. Orduan, pixkat ere horren inguruan ze balorazio egiten duzu, ze azterketa egiten duzu, edo zer neurri jarriko zenituzten martxan. Bai, egisa da, azkenengo 4 urteetan asko dugu da lapurreta maila eta kriminalidadea arrasaten, beste eraso batzuk bai, adibidez, beste eraso mota batzuk bai igo dira, eta heldu gara momentu batera asuntua nahiko larria dela eta jendeari asko eskatzen dira, bai. Orduan, honen aurrian, guk lehenengo azterketa bat egin dugu, beste herri batzuetan gertatu izan dena, edo antzerako problemakin egon diena aztertu dugu herri horretan zer gertatu den, adituekin egon gara, eta printzipalki 3 neurri ikusten ditugu beharrezkoak direnak. Batzuk momentu hartzeko eta beste batzuk apur bat epe luzera direnak. Bat da, udaltzaingoaren plantilla ondo betetzea, eta udaltzaina ondo formatzea, kaldean egon da itxesean eta gauzak saihesteko. Beste bat da, apur bat ekiditzea, benetan eta lan sartzeko argiteria apur bat garantizatuz eta eure segurtasun neurriak garantizatuz. Hori izango zen lehenena. Bigarrena izango zen prebentzioa. Hau da, ikustia gizartetik kanpora doiazen gaztiak, ez? Zatik, azkenean ikusten ari gara jende hau oso gaztiak gara. Adibidez, dauz 16, 22 urte tarte horretan. Beste batzu bebadaz, nausitxua baldienak eta horrein keizkian lapurretan ibiltzen dira. Baina oso garrantzitsua da prebentzio lanak egitea, udala, gizarte zerbitzuak, eta bai hezkuntza, gaztetxokoa, gaztetxea, kirol eragileak, horrein artean, azterketa ona egitea eta prebenitzea, hau da, delituak prebenitzea. Eta ezein beste, baita aktuazioak egitea, delituak egin ondoren, baina leheno baita ere. Eta beste bat da, gatazkak konpontzeko bide alternatiboak edo bitartekaritza edo mediazioa, hau da, udaletik zerbitzuak, nun gatazkak, bai familiarrak dienak, lagun artekoak, bizilagunen artekoak, edo bizilagunak lapurren artekoak, soluzioa leizken, epaitegietara joan badik, modu asko zera hor bat. Gora bera horrek izan dira. Gure proposamenak. Eskerrik asko. Zuri.